Piknika egin beharko genuenez, piknik batean zer ezin da falta inoiz. Sandwich bat, on bat. Sandwich on bat. Hori da, hori ja hortan be... Hortan bideratu gara. Saiatu, bintzatu hona egiten. Egezan, sandwichak joku pila bat ematen dute. Gaur egun sandwicha zure sartzen zaite, bueno, edozein liburu, gero interneten ero daude, milak errezeta sandwichekin, barruan sartu aldigu, azkenean sandwicha zer da? Oskailua iriki, eta hor ikusten dena. Hor dagoen esaten duen ez dakizula ja, astebete da mama zuri begiratzen da. Ogitartean. Baina bai ematen diona sandwich bati asko, nizen bat aldiz, umekin egin urtebetetze festak eta hori, eta ohikoa da sandwichak goti bat, txuixona, urdez. Eta denak otzia nolan, gordinik. Hau berau, pasata sartaiti pixkat, nahi berdin da barruan zer sartzen diozuen, sandwich mistoa betiko urdai azpikua, egozia eta gazta. Sartaiti pasata, guri pixatekin, nola aldatzen den? Guztiz, ez dago ezer ikusi? Beste gauza da, bai. Bueno, eta ja, ogion bat. Hoi da. Hori garrantzitsua da, ez? Hoi da, hau bai hona. Dana. Bueno, ekuke... Beti kalidade. Kalidade, garrantzitsua hori da. Genero neukin eskero azkenian ondo ateatzen da. Ikustu, Xabier, kamara horrean ja oitxuta, ez? Ez dakit dituta, baina kompainia honean egon da, gauzak errazago izatea. Baina hemen askotan entratzen dira jendea, eta ja danak egoten dira urduri. Baina, bueno, zuk hau ja bizitu izan duzu, ez? Hor barruan behin baino gehiagotan. Hemen, bai, nahiko askotan sartu inaiz. Baina, ez, gainean nik ikusi izan, inoiz, siestako garaion atzalden holan, da, bigia irekitzen dut. Bigia ireki, ikusi eta buelta siesta. Tertulio egitako dan, gaina egurra ematen danak, eta, buelta eta bestaldean, lo, seko. Etxorienekin berrein egiten dute. Bai, Nik esan nien batzu, egun baten gertatu anekdota bat, lasterketa batean joan, eta bat nire aurrekoa korrikazi joan menditik, eta ia erortzen da eta hori, eta kontuz ibilia ira. Tipua buelta baten da, ostra, nire siestetako hotza. Zanu, ez da hori hona, otxarra. Beno, hori tonuan ikusi behar da. Baina, bueno, ikusti haute aurreneko amaust hori minutuak eta... Bueno, zikiran zerbait ikustu, eta ondo da, baina gero lokartu ikenak bakizu goizian bostetan jaikita, eta saiatu esan justifikatzen. Hoi da. Baina, bueno, ingen da. Lanien hasiko gara, nik, bitu, ingo guna da sandwich bat. Hor dako, gazta berde sandwicha. Zeratik berdea, errukula botako hiu, eta hemen daukat, hau dira albaka ostoak birrinduta, olio pixkatekin, eta honekin ingo du pesto bat. Oso, ondo. Eta pesto horrekin gero erabiliko dugu, sandwicha bi aldetan ondo igurtziko dugu pestoarekin, eta gero barruan sartuko dugu mozzarella gazta pixkat, hauntz gazta pixkat, eta errukula, eta listo. Eta guakatia. Horredia berdiak. Eta txuriak. Orduan, gehatuko zaigu lan gazta aguakatearekin egizan ni asko gustatzen zain, nola geratzen den, eta bueno, pestoak ematen dio bixipuntuarekin. Ni pesto egiten joan naiz, eta zu Xabier, nahi duzu, gaztak eta bai, xerratan moztu, jarri hemen da gero montatzi izango da. Eta aguakati ere bai, utziko dizut horre aragiatan atan nahi duzu, eta hori bez xerratan moztu, eta barruan sartuko du. Bueno, musika parkean. Existitu iten da. Zer da hori? A ber, pixka eta Euskal Herriai, saldu. Musika parkean... Nola okurritu zitzaizuen hori, musika parkean kontu hau, nondi datorrero? Beno, okurritu asunta da, sortu genunak, kanpoan bizitakoa. Bizi, edo Erasmusa kanpoan egin, bizi, parranda kanpoan egindakoak bai. Eta halako baten, Donostian bueltan geundela, Donostiko parketan ez da ohitura izan disfrute hori ukitzea, belazea zapaltzea, aktibidadeak normal egitea, eta bakizu, Londres ajuten bazea, eta hor Hyde Park, Regent's Park, generan normal bizi da, ara dijoa, edo bazkaltzea. Parke gainean. Eta parke gainean. Eta orduan, planteamendua simplea izan zen, ez? Eta esan genu, han posible bada, hemen zergatik ez, ez? Eta planteamendu hori genuen, pinikakin, azken finean, hemen eskusabilatu behar da, jan eta edateko. Horre tartean sartu behar. Eta buelta bai, pixka bat itxurosago izateko, musika sartu genion, ez? Aktibidade horiek eukitzeko. Eta planteamendu hori genuen 2010an, justo 2010an jakingo dute, Donostia izan kultura igura izan dela, 2010an hor kandidaturakin lehenengo pausoak ematen, proposamena normal egin genuen. Bida,
piknik bat proposatzen dugu, eta piknik horretan, zuzeneko musika egotea. Eta lehenengo ediziotikan, bapaten, 10 lagun azaldu garrean, 300 pertsona azaldu zian, egiako... Lehenengo edizioan? Bai. Ostra. Eta bakizu, normalen proiektutan gauzak gaizkate daitezke edo oso gaizki, ez? Brometan, baino. Hau da, lehenengo edizio deialdi baten, bapatean, 300 lagun han biltzeakoan, izan zen, lehenengo edizioa. Eta orduan, lehenengoa izateakoan, bigarren bat proposatu genuen, eta 3. bat, eta hortik aurra martxartu genuen. Aha. Zuek ere harrituta gatuko zineten, ez? Zer, gaina prebizioak zuenak zein zin gutxi gora. Asko jota, esaten, 50 lagun biltzeitun, o zemat espero zenuten? Horrelako zifren, azken finen, olatu talka edizio baten, asteburu baten eoten dira, ez dakit, 200 jarduera. Eta horrean esatezu, guk aktibidad proposatu, eta komunikazio aldetikan, oso hasi berria ginen, ordan, deialdia egin gendun. Eta esatezu, norbait azaldu ingo da. Eta, 50 lagun azaldu beharrean, parkea, majo... 300 lagunekin. 300 lagun ikusi iten dira, ez? Bai. Eta, ikusi genuen hor, gogo bat zegoela, ez? Azken finean, ikusten genuen Donostian parkak behiratzeko zeudela, edo bidezketatik pasatzeko, baino ez bizitzeko beste modu baten, ez? Eta gogor ikusita, bigarrengo edizio bat, 3. edizio bat plantatu, eta, deialdi normal bat, kasualidadez sortu gendun deialdi bat izan da, 6 urte dira. 6 urte, eguraldiak... Eta ina, ez duela lagundu, balen esan duguna, azkenean zuek, euriak, euri jasaketan esautu dituzuela. Danetari. Gaina lehenengo ediziotan, animaskokin egite duzu eta esatezu. Nahiz eta ebilain, goizeko behatzitan, nola, ordu bitan daukagu, saiatuko aurrera maten. Baina, geho, talde batekin hasinean, 2 talde, 3 talde sartzituzunean, alderdi tekniko handitu iten denean, hor arrisko handitu iten da, ez? Belazea bustita duten bada, alderdi teknikotik, elektrizitateakin... Ez da gainera, ez da karpa handi batzu dituzue. Ez. Hor da, dana, kanpoan. Kanpoan, belazean alderdi teknikoa, ez da holtzari jartzen, eta geho jendea june iten da, maindireakin, piknikakin, eta belarren gainean jarri behar da. Eta orduan, alde hortiote zer da, proposamena beti oso simple izan da, ez? Hau da, izeneko jarduerako hor jartzea, musika desberdinak jartzea, batzutan pop, beste batzutan rock, beste batzutan etnikoa, beste batzutan klasikoa, eta jendeak bere indu musika parkean, suerte txarra izan dugu 2016an, 6 ediziotatik bakarrin dugulako. Baina eguraldiagatik, orduan suspenditu behar? Bai. Eta udaberria eta uda, kristona izan dira. Deialdia plazaratzen genunean, aste osan zehar eguzkia, eta bapaten azaltzen zen. Larun bata, ebia iteko probabilidadea, 100, eta hau broma bada. Berdin da Euskal Met, El Tiempo, BBC, danetan berdin. Zema zarete taldean, zuek? Pagizu zein kontratu behar duzuen? Zein? Keio. Artu eta arantzazutik harrek zeituen esango izue. Behituko itu, temporak ilargian undagoen desango izue. Xabier, tak, hemen inbar duzue. Baina, temporekin horreiten badeu, udaberri edo, uda parten egin beharrean, udazken eta negun inbarko genuke ze. Udazken hau nahi izan dugu. Eta baingo ze egunen bat, negu partean txarratea da, baino eguerdin eiteko aukera hongo izateke. Udazkenik ez dugu izan, aurten izan da uda eta negua. Izan da, zegin duena da, uda oso luzea, eta ero negua sartu zen, baina, behira bintzteako eguraldikin gauden. Hemen oain ebai arrisko eduki ezakegu, Benira garrita ez dakikeo, programa bukatzeako, Umeak globoakin bezala, Xabier juten da, sokatxo batekin, da lainoak eramate ditu atzetik, txak. Nik hemen pixkata saldu guzuet, berez, esate dute, saltza behiteko, morteroakin inbarko zala, goxo hartu, eta baratxuia,
Baina, bueno, gaur egun, nik uste dut, garai hartan, ez zegoelako olako horrek. Ez. Turmizik ez zeuketela. Bestela, garai hartan, Ere horrela ingo armatu lukete. zutela. Horrela, turmiza izango bazuten, ingo zutena da, turmiz batekin. Azkenian, honek errazten digu, hori da, aliolia bezala, esatu oso pureta direna, morteroan, o baratxuria, gatzakin, da ero olioa botatzen da, ez da. Hori honekin asko askartzen da. Gero esango dute batzu, testura ez dela berdina. Guk errespetatzen ditugu, guk gurea indugu hemen, momentu batean, pesto saltza, eta pesto saltza, bakizu, Italiatik datorren saltza bat, eta hemen sartu duna hori da. Pinaziak, pinaziak oso garestia dira, eta badago pesto saltza variante bat, egiten dana arbendolekin, almendrakin. Orduan, arbendola gordinak hartu, baratxuria tal bat, albaka gutxi era 15 gramo izaten dira albako ostoak, nik orea saltzen dute, holako albaka osto ore bat, olioakin naztuta, hori bota diot, eta ero olioa, eta parmesano gazta 50 gramo. Dena birrindu, eta hau pastari botatzeko ero, kriston zapore ematen dio pastari, eta ukingo duna hori, ogia guztingo horrenik. Vale, hau, listo. Eta, dena aprobetxatuko, azkenean, gu pinaziak erabili ditugu, eta horrek urrea balio du. Egunean, ez da inok esan zian, oin bertan sukaldeko sagaietatik, Garestiena ez, aurten trufakin da bakiz oso gutxi egon dela, eta hor Italiako trufa txuria aurten 2.900 euro kilo ero. Urrengo errezeta dana trufa txuriak. Trufa txuriak. Eta hola, naski bat egin du. Lagun artean zerbait proposatzeko, ez? Sozioan. Vale, orain, ingo duguna da. Hauni, egur, pixka berotzen jungo naiz, eta izango da azkenean da, pixkat, igurtzi, alde baten holan, pestoa, dena alde hontan, bestean izango da sarteiti pasako duna. Osondo. Eta, gero, batian jarriko diogu, albaka eta aguakatea eta mozzarella, eta bestean errukula eta hauntz gazta. Oin jarriko diogu. Bai, hori, jun jartzen oin. Hauntz gazta ez jarri gehiago zenit, bai, hauntz gaztak hori, dana jaten dio gero besteari, eta, pena bada. Askotan hor, oin, neiko modan dago pintxoetan eta hauntz gazta, eta batzutan, ikuste Jesu Kristo oso landutako pintxoa, baina gero hauntz gazta pila bat jartzen diete. Moda batzu dira desastre txikia. Eta ondo da hauntz gazta, baina bere neurria. Bai, baino plater guztietan hauntz gazta saltzen dira. Eta zema pintxo duen nolakoak, hauntz gaztakin. Gehiegi. Tope, bingo itu orduen bauko, aguakatea bestela bauka gehiago, Sukaldian da, gustatzen dizu ibiltzea? Hau, sukaldeko? Gustatu zai, baina oso gutxi duten naiz. Oso gonbidatu hona naiz. Zer, denboraik ez? Denboraik ez, beti bezala denbora zertan inbertitzen dugu guk erabakitzen dugu. Ez dauka denboraik ez, denbora gauza batzutarako erabiltzen dugu eta sukaldetikan gutxi azaltzen dut. Tamales ez, baino gustu honekoa eta gauza asko probatzeko beti. Eta hemen errukula. Errukula pixkat. Hori, errukula eta hauntz gazta. Gutxi botako dut, hauntz gazten bestela. Bai, hauntz gazta, zerbait simbolikoa pixkat. Hori da. Eta hori, gero inbardana da, itxi. Guztut hori izango da lasaiena. Antolatu zuenean, musika parkean, hor janaria zer ematen du. Bakoitzak beria, eta zuek zerbait jartzen duzu. Ez du bakarri musika, edo... Gero, azken finen, nonbaitetikan baliabide mino batzuk euki berdian, barra bat jarrita ukau garagardoa eta patat batzukin saltzeko, baino helburua da, bakoitzak bere otzarera matea, bere sandwichekin, bere dariekin. Askotan bai esaten dugu ez, lagun hartan, familian junda, parkeak garbi aurkitzen badugu, parkeak bai garbi utzi behar ditugula ez. Eta hortan, lehenengo ediziotikan, jendea oso ondo portatu inda. Bere kezkat bat zeuden bakizu ez, azken finean, udaletxeko parke nagusiakin, nola utziko dute, 300 persona saltzen badia, parkea oso gaizki gatuko da, eta beti, jendea, bukatu, Dana ondo jaso. Dana ondo jaso.
gero eta gehiago birziklatu iten da, eta alde hortatik ez dago inungo kexari. Baina plana hori da, bakoitzak bere plana eramatea. Nik uste dut hori, parkena eta ez dauka zentzuri, holako parkeak hain ondo zainduta eta erabilpenik ez ematea, azkenean da, kultura kontua ez, jakitea gero hori txukun ondo errespetu. Ohitura da. Bai, ohitu behar gala, eta zuk esatela, hemendik beste kanpora oso ohikoa dela, ba... Eta hemen leku berda baditugu. Joder. Eta berde mantentzeko arazoik, ez da? Ez da inungo arazoik, ordan hori ohitura da, eta beldur hori galdu inbertzaio, bueno, ba, normal bizitzea azken finean, ba, Donostiko kasuan ez, parke asko daude, eta hori, nia egiakoan naiz. Eta txiki-txikitatikan, guardai deitzen nion Petronio. Petronio? Petronio. Kriston malaletxea zeukalako. Eta futbolen ez jolastu ez korrikain, eta beti horrela, ez bronkakin. Eta orduan, hazi egin geha, beti ez kontran, debeku bezala onden zerbait izan da, ez? Belazea ez apaltzea. Eta orduan, hori, edo egoera horri buelta emateko, modu normala. Bai. Modu normala, zebain momentu enten, ez dakit musika parkengatik izangoan, jendeak bai ja normal ikusten duelako, baina, kuadrillak eta familiak edo parejak edo bikota ikusten dira parkean, normal bizitzen, gertu daukazun, altxor, ez parkeak azkenan gertu ditugun altxor batu dielako. Eta eguraldia laguntzen duenean, zer hau, eta lan hartu, eta atzaldian sartu, eta botatzen za hor, irakurtzen, egoten, Jendeak bai, kirola egiten du, edo yoga jendea egiten du, edo gimnasia egiten du, edo... Bueno... Nik irudi hori daukat, Leioan hostelaritza ikasten nuenean, beti eguraldi hona egiten zuenean... Hau piztuta daukagu. Bai. Derreman diot pixat. Horren irudia daukat, denak han zelaietan da botata, Leioko unibertsitatean, zelaiz da inguratuta da, eta horren oroitzapena daukat, hori imagen hori, hor daukate gordeta. Durangon, esan duzuna lehen debekatuta da, kartel badago, egia da, garaje baten aurrean dara. Ez apaldu... Ez, debekatuta jolastea. Prohibido jugar. Hori ohitura ez dala oso fuertea. Nik hori kartel ikusi nuenean, izan gainean emate tentazioa jartzea prohibido prohibir. Es que, para prohibido jugar, ez dakit, esan, kontuz hemen zibili baloiakin, prohibido jugar... Horan, kanpuan, ez dakit, oso, eta ikastola baten onduan dago gainera. Aloko kasutan beti da, ez dakit, denboraren poderioz gauzak normal jundiela ikustea. Hau da, aktibidade bat hori arduera bat planteatu, garitzen musika parkean, edo poesia saio bat, edo nahi delakoa ez. Horrelako, zeitzura, Natural hartu, parkean, parkera jutea, eta parkean notea, eta parkea zaintzea. Eta zaintzea. Baina modu normal batean, hau da, hori da. Nik uste garrantzitsua hori dela. Jakitea, hor dago, zapaldu, ibili, jolastu, baina zaintzen, errespetatzen. Hor, nik, eta iluntzen, inoiz ikusio kartela, debekatuta zapaltzea, belar. Orduan, zapaldu, badakit, zakit. Horrela, hasi zen, kanpoan, denboraldi bat bizi ostean, esatezu, kanpoan normal, zakitea, Londresen, Parisen, Berlina jun, eta esan, jendeak hemen disfrutatu, normal disfrutatzen du, eta ideia simple horrekin ez, han bai eta hemen ez. Eta hortik aurrea da, zirik hartu agendari akullu pixka batein, eta hau zegatizteu egingo, guazen probatzea. Eta hori, 6 urte. Eta 6 urte. 6 urte. Askar esaten da, Askar esaten da, eta puntuiko berena da, hor antolakuntzan, antolatzailea bai bada Donostia kultura eta egia esan hasieratik kudeatzaileek oso ideia on bezala ikusi zuten eta bere bezala edo propio bezala ikusi zuten. Eta horren hasieratik laguntza izan dugu, azken finean, tramite hori bakizu burokrazia nolakoa den eta proiektu albidetu indutez. Baina momentu honetan berri gobena da jendeak hilabetero galdetzen duela. Eta hilabete honetan non izango musika parkean. Jendeak bere iten duenean da, hortik aurrera proiektuak asko zerrazago izaten dira. Bai. Eta hori nola dago egoera Donostin? Parkeak eta zapaldu daldie? Eta musika parkean apartez... Aparte, Hoi da, aparte,
beste jarduera batzuk bai, bueno, ba, modu normalan plantatzen hasi dira, ez? Ba, Gladys Dedei rock festivala, 2016an bai eintzan, bueno, antzerki ikuskizun bat uztaila osoan zehar parke osotikan. Aha. Bueno, horrelako aktibidadeak egiten dienean, ba, esatezu, bueno, hasierako edo astapenetako helburu hori normalizatu egin da. Eta normalizatu egin da, jendeak, edo hiritarrok, normal ikuste gulako parketan jarduera horiek izatea. Eta gurin ditugulako. Guren ditugulako modu naturalean. Hola, berdo. Bueno, Listo? Sandwich batek hori, eta mesedez, emai oso puntu hau sandwichei. Sartaitik pasatzea, a ber, ogi hau hilda dago, ez du sufrituko beru ematearren. Lasai, ez du ogiak ez du sufritzen. hori da, hor jartzeako ia. Laban bat beharko egula probatzeko, ez? Bai, hau beti gero orkestu gara, etxon, platatxo bat hemen. Bai. Moztuta, bere zaune gauzak beti egiten die gero, ba, azkenean jateko erraxa hau. Azkenean telebistan gaude eta telebistan bakizu itxura. Bai, dana itxura zein duin, berda. Garrantzitsua dela. Gero, pesto pixkat norbaiten edo Puntxu hori. guzti gehiago, ba, hemen daukagu aukera. Bueno, ze bai, musika parkaneko helburetakoa da, jendea patata tortillatik aruntzago bai jutea, eta ni patata tortilla oso egiten eta asko gustatzen zait, baino pixkat, ez, puntu hori ematea, hau da, berrikuntza puntu hori, bueno, ba... Ez dakit ni iretsiko garen, hemen hirugarren platera normalean askotan eska iritzen, baina nik espinaka eta porru tortilla bat ingo izuen bukaera. Orduan, askar hau probatuko du, bigarrenak ez dauka inungo sekretu ikusiko zuen ze askar egiten du, muffin batzuk ingo ditugu, baina gaziak eta tortilla iritsi barrera. Oso ondo. Bueno, ba, hau, eskuekin jan, berda, ez? Bai. Bueno, jugo da jendea sardeskakin da hori, ez? Bueno, dan eta, jendea eramaten ditu piknikeko kit batzu, diela... Bai, Full ekip. Full ekip, hoi da. Full ekip. Bueno, guazen ikustea. Hasi ditze zaizun. Hau mundiala da. Bestuan puntua, haun gazta, dena. Gaina, ordu hauetan ja, behin probatu, barkatuko guztuen bidea ematea baino. Gu baskaldu gabe gaude, Eta izue, ba, orduetan ja baskaldu gabe kozia badago. Eta hau, sufritu nahi ginen eta ordainsari bezala ez dago gaizkin. Baina hau, goizeko 11etan, atzaldeko edo zein ordutan sartzen, baskari moduan, afari moduan. Afari bat izan alda, Bueno, parketan ezin dugu eraman zua edo vitroceramika portatiloi. Bueno, horrakoak egongo dira, bai, full ekipoi emango dute muturrera. Igual, ez? Jungo zitzaizun niños, nolako hornillo batekin ero, norbait? Ez, Ez, oain digan, dana inda, bai. Beste hor lehiaketan hasiko da, hori da. Beste puntu bat. Bueno, hemen daukazue, aizue, urrengo ediziorako, ideia bat, sandwich goxo, eta ezberdin bat.